urte osoan astebeteko askotan diru apurtxo bat atateko, diru apurtxo bat atateko domeketan, zehor baiguan basurtun, baiguan zagardotegi, zerbezera dure norte zaten gendune, da arazi bierra iten diru bat atateko. Eta hori zer zan beste fabrika bat, zerbeza egiteko edo? Baikoan fabrike, baina baikoan zerbezi esaltzeko bilotarra bat egin gena, domeka zapatutan hasi esan lehenkoen bere bukadiloaz, patatako tortillak edo pilak egin. Zerbezera del norte esan duzu? Zerbezera del norte, bai. Eta horra orduan familian joaten zinen? Bai, unbino jardin bakuduko bat geratzen dian goitxiek, ja etxiek inetan zinguru. Eta non egoan hori? Da un kampo futbolan ja dau, da negoan fabriko bat. Zerbeza del norte, zerbeza del norte zan. Gero pasau zin beste leku batera. Bilbon baigoa zan egin zerbezera La Salve, da gero beste bat Bizkaina eta norte bebai. Zerbezi zin zan bestan.